Erantzune romantikoa nahi duzue. Beno, ni jateko zuen muisuak atsegin ditut. Nik patata tortilla. Patata tortilla txoratzen nau eta kafesnia da demasiao. Eta jateko hori da problema bada, Jateko zer gauza. Marrubizkoak, txokolatezkoak, txokomarrubizkoak. Eta chorizo Pamplona. Eta erateko, alkoholik ez duen edozein edari. Coca-Cola ondo sartza. Gaizki. Coca-Colarik ez, inoiz. Ura. Erateko igual, gehien guztetan jatena, ura. Uratik aparte ardau beltza. Eta edateko ure eta patxarana. Bezalkada gozoak ematean gozea joaten zait. Baina ez eman musurik kilikili egiten du eta zure biboteak. Baina beti naiz goze. Jatunenaz eta dana gustatzen. Oain arte probadotena, ez dut... Bueno, ez jatena guztetan esango. Alkatxofak ez jau guztetan. Paella txubet mistoa, arraina taukela daukona, tamarizku, Baina geixen jateko, ostia, neraman kaiuak, tripakixak. Zuen goze, irrien goze... Baita ni ere? Zuen goze. Bai. Baita zaituztegu. Pila, patata tortilla.